gaur Euskal Herriarentzat hain simbolikoa den lakumbre eraikin horren aurrean gaude, hona etorri gara, hemen torturatu zituzten personen senide batzukin ere bildu gara, gaurko egunez. Jauregia dakizuen bezala Donostiako udalaren esku uztea adostu dugu Espainiako gobernuarekin memoriagune bat izateko, eraikin hau. Hala horrela jasoko du espreski memoria demokratikoaren legeak, Madrilen eztabaidan eta tramitatzen ari den lege horrek. Eskualdatzea udalaren gain urtebeteko epean egingo da, horrela adostuta dago ere. Eta gure ustez berri pozgarria da, aurrera pauso bada memoria inklusibo, behar dugun memoria inklusibo horren baitan. Aspaldiko aldarrikapen historikoa delako eta iraganeko gertaerak aitortzeko ere baliogarria izango delako eta ahaztutako biktimei, ahaztuta dauden biktima horiei erreparazioa emateko ere. Ezin dugu ahaztu hemen bertan galeko kide batzuk Lasa eta Zabala torturatu zutela, gerora akabatu zutela beraiekin eta kare bizian lurperatu zituztela. Eta ezin dugu ahaztu ere, Frankok erabiltzen zuela eraikin hau, beren Donostiako udaldia egiten zuen bitarte horretan, beraien errezepzioak edo harrerak egiteko. Jauregia hau herriarentzat berreskuratzea simbolikoa bada, baina simbolikoa izateaz gain badu ere beste balore bat eta da hainbeste ukatutako errealitate isilarazi hori nolabait azalaraztea eta plazaratzea ere. Horrek itxaropenerako aukera bat irekitzen du, aukera leiho bat irekitzen du, aurrera begira, eta bidea orain arte bezala biktimekin egingo dugu, biktime guztiekin. Hemen gertatu ziren giza eskubideen urraketak ez ahaztutzeko baliogarria izango dela uste dugu, eta inoiz gehiago ez errepikatzeko hemen gertatu direnak ere horretarako baliogarria izatea espero dugu, memoria gune bezala izendatzea hau.